Lehenengo pentsamendua pandemia honetako hildakoen senidentzako nahi dut zuzendu. Gure gertutasuna nahi dugu agertu pertsona guzti hauentzat, beraien suminean. Unelatzak bizi izan ditugu eta bizitzen ari gara. Gaur balio duenak bihar ez du eraginik. Baina gauza bat argi dago, guztion artean atera behar garela pandemia honetatik, eta guztion inplikazioa ezinbestekoa dela. 4 gauza oso argi izan behar ditugu, eta ez dira hain zailak betetzen. Alde batetik, maskarilla jarri, eskuak garbitu, distantzia soziala ahal den neurrian mantendu, eta aglomerazioak ekiditu mesedez. 4 hauek ez datoz gure kulturarekin bat, gure ohiturak guztiz bestelakoak dira, baina aurten ezinbestekoa da denek konpromezu hau hartzea. Horregatik neurri hauek bete behar ditugu.